Espainiako gerrean eta Bigarren Munduko gerran errepresaliatuak eta eraildakoak izan zirenak gogora ekartzeko ekitaldi xume hau. Izan ere, 1926ko abuztuaren 2an, gaur 88 urte plaza honetara bortxaz ekarri zituzten hainbat herritar, batez ere adinekoak, emakumeak eta haurrak. Eta herritik kanporatuak izan ziren fasisten ideiekin bat etzetozelako. Gerra urteak gogorrak izan ziren eta baita ondorengo hamarkadak ere, diktadurak askatasun falta eta bortxazko egoerak luzatu baitzituen. Eta gerratik eskapo joan zirenek ere haunitzek gerora bortxaz bertzelako egoera gogorrak ere bizitu zituzten, batez ere Frantzian Bigarren Mundu Gerrak harrapatu zitulako eta han berriz ere errepresioa pairatu behar izan zutelako, eta haietako batzuek Frantzia eta Alemaniako konzentrazio esparruetan akautu zuten. Gaur bereziki Bigarren Mundu Gerran konzentrazio esparruetan bukatu zuten beratarroiek ekarri nahi ditugu gogora, eta horien omenez eginen dugun ekitaldi hau hasi dugu Naia Senper Mazizior eta Amaia Monasterio Mazizioren txalaparta doinuekin, eta orain Labiaga ikastolako ikasle talde batek 1926ko gertaeren eta memoria historikoaren inguruan prestatu dituzten bertsoak adituko ditugu. Kantura hurbilduko zaizkigu, Izaro Zelai eta Egia, Ekiot Ziratzoki Senper, Lizar Fernandez Fresneda, Enara Daguerre Aramburu, Lexuri Iparraire Gomez, Joane Jantzi Errandonea, Leire Ruiz González eta Jare Maia Arotzena, gitarran Estitxu Arotzena albizu dutela. Beldurra zabaldu zen karrika denetan, familia osoak ez zeuden etxetan, guztia utzi behar izan zuen bertan. Zarrak Andreak aurrak plazara atera, guardia zibilak eman zituen aukera, Gipuzkoara edo Frantzia aldera, fusilatzea zaigu pelikuletara, eraman zituztenak Alemaniara, bereziki haietaz oroituko gara. Errepresaliatu guztien orez, amets egin zutenak etxiatu gordez, plazan elkartu eta bete dugu florez, neskat memoriari lekutxo bat Ekitaldi hau berako udala kantelatzen du eta haren izenean Aitor Elespuru Egaña alkateak hartuko du hitza segidan. Egun honta ongi etorri urteroko zita edo hitzordu honetara. Badakizue, orain dela 28 urte hemen gertatutako gertakari tristoiek, gerra zibilaren ingurukoak oroitzen ditugu urtero. Memoria historikoko alegin bat egiten dugu eta memoriak oroitzeak alegin bat eta lan bat eskatzen du. Eta hori da egiten duguna urtero ekitaldi xume honetan. Aurten zentratu gara Alemaniako konzentrazio esparru horietan bukatu zuten hori beratarren inguruan, hori omenalditxo bat egiten. Eta aipatu nahiko nuke hemen entzun dituen bertso hauek
memoriadun ikastetxeak, bai? Gaztetxo hauek memoria historikoa lantzen dute, eta baita ere Pirineoak askatasun bideak aurten Komet sarearen inguruko jardunaldi bat izan dugu, ibilaldi bat, Rutas al Exiliokoak ere, Kataluniatik etorritakoak, Pirineoak zeharkatzen ari direnak, memoria lantzen dutenak, ez? Bera herri mugako herria da, hemen gerra guztiak pairatu ditugu, eta bakearen aldeko aldarri bat egin nahi dugu ikusita bai Gazan, eta bai hemen Europan, Ukrainian eta bar gerra oihuak eta gerra diskursoak aditzen ditugu, eta guk egiten duguna da aurkakoa, ez? Gogoratu ze gertatu zen, eta berriz ez gertatzeko ahalegina egin. Eta bukatzuko aipatu nahiko nituzke, Bigarren Mundu Gerran Alemaniako konzentrazio esparru horietan beraien bizia utzi zuten beratarrak eta beste batzuk libre atera zirenak ere bai. Eugenio Ayi Ferrero, Buntxenbaldeko konzentrazio esparruan preso egon zen, eta 1945ko apirilean askatu zuten. Antonio Clemente, Buntxenbalden egon zen preso, honik atera zen eta hil egin zuten. Honen daturik ez dugu. Jose Rubio Delgado, hau Matausenetik, Dutxotik eta Buntxenbaldetik pasa zen eta aske atera zen. Katalunian bokatu zuen bere bizitza. Frantxeus Handizaga, hemen berakoa Rebenbruseko konzentrazio esparruan ere hil zuten. Victor García Serrano Retegi, Neuengameko konzentrazio esparruan desagertu zen 1945. Eta gero hemen ondoan, Bearnen Gurseko konzentrazio esparruan ere hainbat beratar errepresaliatu izan ziren. Isidoro Fagoaga, Faustino Ayi Ferrero, Tomás Apate y Etxea, Severo Apate y Etxea, Saturnino Garbal Ardanaz, Eugenio García de la Lastra, José García Fernández, Francisco Jauregui Telletxea, José Sánchez Telletxea, Jesus Telletxea Ordoki eta Juan Vallejo Corrales. Hemen nire aurrean ditut hauetariko zeniden batzuk, beraz, hemendik txalo bero bat eskainiko diegu eta gure omenaldi xume. Eta haien guzien omenez eta Aitorrek erranduen bezala haien senideak ere gure artean daudenez, aurrezko bat dantzatuko dugu. Lizan parean erru judio kristauaren kontra
maldan bera zoaz, erruberari boltzaka, erru ezberdina da, errubera. Erruak bakar erru dantza, erruak soilitu erruaren antza, zer izan zen lehenago, errua edo arrautza. Eta errurik ez balitz, bizitza balitz abia, dena bere kabuz balebil, kulparik ona ez ekarri. Nirekin ez konparti. Bizikara larru gorririk, larru gorritan ez da errurik ez de abru, ez hain gerorik. Hain geroak hain guraturik, gura makurrak eni loturik, erruari erranez berriz, errua diat erruki, errua erronduen erruduna naizenik ezerra, errua erronduen erruduna naizenik ezerra. Errua, errubera bat da, eta doa maldan behera. Erru ezberdina da errubera, horregatik diotxut zera. Arbolapean behar zaitut lurpera, ez lurpetik atera, ez itzuli etxera. Gizon errugabea pausajea ari, emakume errugabea aixe dabil. Erruaren azitik dator gorantza, zer izan zen lehenago, arrosa edota arantza. Erruak dauka matriuskaren antza, haundiak barruan, txikiak dauzka. Errua errunduen errudunani naizenik ez erran, basta! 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 Errua errunduen erruduna naizenik ez erran. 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 Ba, mi esker, ongi pasa bestak.